Jateko moduan egonda ere, milioika tona elikagai xahutzen ditugu egunero. Badakizu zenbat? Tolosaldean guztira, 8.500 tona. Pertsonako, 169 kilogramo urtean. Latza da datua, ekoizten den 3 elikagaietik, bat ez da inoiz jaten. Janaria bera xahutzeaz gain, honek eragindako inpaktu ekonomikoa eta ekoizpenak sortutako kutsadura ere kontutan hartu behar dira. Horregatik, aurrera pauso bat eman nahi izan dugu taberna eta jatetxetan. Hon egiteaz gain, ondo egin nahi dugu. Ontzi biodegradagarriak banatzeko ekimena abian jarriko da. Plateretan geratzen dena etxera eraman dezazun eta plastikoa erabili gabe gainera. Helburua 2030ean pertsonako eta urteko 169 kilogramo hondakinetik erdira jaistea izango da. Zure ardura ere bada, ez utzi ezer platerean, eraman zure soberakinak etxera. Hon egin eta egin on, Tolosaldean sortzen diren elikagai xahuketaren aurkako ekimena.